una. Komentatu duenez, ba, una muna instituzioetik nator, bigotik, ezta? Eta aurten hasi gara proiektu horrekin, protagonista gara. Baina benetan, ez da proiektu berri bat, da, beste proiektu baten luzapena, eta aurreko proiektua, aurreko proiektua indakona. Horrein dela hasi urte hasi ginen proiektu berri batekin, ezta? Bat proiektua deitzen dena, eta da, ikasle bakoitzak badauka dispositibo digitala, eta dispositibo digital horrekin egiten dien ekintzaldia, suposatzen da diela ekintza berritzaileak, ezta? Eta orduan, ekintza berritzaile batzuk sortu ziren, baina ekintza soltea. Orduan, ikusi genuen behartasuna, egunero egiten diren ekintzak horiek plazaratzea, kareatzea, beste ikaslei, gurasoei eta bar. Orduan, ekintza berritzaile horiek sortu ziren batez ere, ba, dispositibo berriekin batera. Eta izan ziren, pues, booktailerrak, mobelak digitalak, hainbat eta hainbat joku, eta gainera, unitate didaktikoekin hasi ginenez, eta kompetentziak ildo horietatik egin ziren orduan, nahi genuen horrekin lotzea, ez da? Orduan, zer egin nahi nuen? Ikasleak beraien benetako protagonistak izatea bere heziketa prozesuan. Eta horregaitik indartu behar genuen erakusketa edo leio erakusketa hori haiek izateko orokortu egin nahi nuen, orokortzea zer zen, ba, DBH osorako azabaldu dugu. Irakasle guztiek eta ikasle guztiek, DBH-ko irakasle eta ikasle guztiek eta ikasgaiak parte hartzen dute. Parte hartzen dute eta nola partekatzen egunero klaseetan egiten diren prozesuak edo ekintzak berritzaileak eta hori partekatzea. Bai erben artean, bai beste mailetaren artean, bai gurasoek ere batzuk etorri ziren. Ezta? Orduan, proiektuak egiten dena da oso modu errez batez, ez dugu ezer aparteko prestatzen, egunero egiten diren proiektuak aurkezten dira, baina askotan haiek esposizioak edo partekatzean ez dute bakarrik erakusten azken emaitza. Erakusten dute, bai, edo azaltzen dute nola izan den prozesu osoa zein akatsi izan dituzten gainditzeko oztopoak, nola gainditu dituzten, askotan ere nola baloratzen dien. Hau da, haiek benetako protagonistak izan behar dira eta horrela ikasi dutena aplikatzen dute. Eta oso importante dena haiei guztie erakusten diete. Hemen oso importantea da irakasle guztiek protagonistak ere izaten dira, baina protagonistak beste modu bat ez bakarrik irakatze prozesuan, baizik eta esaten dute nola partekatu, noi dago zuzenduta, zenbat aldetai, eta bar. Gero, protagonistak non daude, non dira protagonistak, bigune daude. Bigune daude, badago, gune presentziala eta gune virtuala. Gune presentziala zin da, gune presentziala da institutoko edo zein leku. Edo zein lekutan izan daiteke gelatan, izan daiteke gimnazioan, patioan, pasilloan, edo zein gelatan. Eta beho badago, gune virtual oso importante bat, da egune egiten dien aste horretan zehar, proiektuei aurrera eramaten den bitartean. Egunero egiten diren ekintzak, bai web orrialde batean, edo bai web institutoko web orrialdean, bai Twitterrean, zabaltzen da eta erakusten da. Hemen formatuak edo zein formatu izan daiteke. Formatu guztiak, bai antzerkiak, bideoak, muralak, gantxak, ahozko hitzaldiak, ipuin batzuk, ipuin interaktiboak, sarrera eman da azken maitzak, azken finalak ematen dira, malabadeak edo zeinak izan daiteke. Eta horrela
Horrela egin ditugu bi saio desberdin. Bi saio desberdin egin ditugu kurtso horretan, ebaluazioa positibo izan da, eta, bueno, espero dugu urrengo kurtsoako pentsatuta daukagu egitea eta bultzatzea, indartzea eta hobetzea. Eta horrekin ja, nire pirula baita dira. Asko zikiten niko pira. Bai, Unamuno pentsalari bikaina filosofoa irakaslea ere. Unamuno! Unamuno institutu dati, dato bina pilula ere. Unamuno!